Bai, esker. Bueno, oain gukin daukegu gonbidatua Eneko Zepeda da, tailerreko, barne diseinuko irakaslea, eta gero bai, tailerren arduraduna etxutzea. Mesedez, Eneko? Kaixo? Kaixo, zure bai hemen bakarrik, fokun aurren. Bai, kristonen zerrona, Bai. Eta erostazen horaren mail bat, esan ez, bai, galdera batzuk eta batien hemen kriston puziko. Bueno, galderak inguztiz. Bai, bota. Eta ezan ere pixka gultzate ze. Googleekin kamarak. Zeku prestu etxe. Bai, eta fokoak eta... Ja, ez dugu asko pentsatu. Bueno, gustu hemen. Bueno, lehenik eta behin, jakinaiko genuke, gu tailerra ez dugu Asko zabaltzen, da ze aukera daude tailerrean? Tailerra gisa, oraindik prozesuan dago eta araudi bat sortu behar dugu, jakiteko ze erabilpen edo nola erabiliko den, baina ideia da eskola guztira zabaltzea, irakasgai ezberdinek, erabilpen ezberdinak egin ahalko dituzte. Baditu alde batetik laser makina bat, CNC makina bat, horrek erabiltzeko formazioak burutu behar izango ditugu. Beraz, zer egin daiteke disiplina bakoitzaren arabera. Adibidez, barne diseinuan, maketak, eszenografiak adibidez, erronketarako edozein material edo altzariak ere sortu daitezke. Grafikon, adibidez, laser makinak egiten ditu grabatuak, rotulak egiteko baliagarria izan daiteke, baita ere animaziokoek uste dute onbastan egin dituztela horrelako euskarri batzuk eta txanda, stop motion. Stop motiona lantzeko maketak edo bestelako piezak sortu daitezke. Eta suposatzen dut, argazkilaritzakoek, zenografiak edo euskarriak eta bestelakoak. Claro, guk adibidez argazkilaritzako izan da, tailerra ez dugu asko zapaltzen. Baina lehenengo mailan, genukan funtsak, eta hor bai haitxu ginela, gauza batzuk ikutzen, haitxutzen, pegatzen, basiko gauzak. Eta guk adibidez bai frogatu itxeula adibidez serigrafia, baina batxillar artistiko betik gautu zelako. Argazkilaritzako adibidez, edo ilustrazioa, animazioa, hor xalxetan ibiltzea. Eta nik uste dut mundu digital honetan dena ordenagailuekin egiten dugula, ondo dagoela baita ere eskuak entrenatzea, eta eskuekin lan egitea, personeriarekin eta volumenekin, azkenean. Dirudi maketak adibidez alde batera utzi ditugula eta azkenean badira elementu oso baliagarriak, espazioa lantzeko eta beste unibertso batzuetara joateko. Eta podcast amaierako galderekin juteko. Podcast amaiera ez? Itzaldi amaiera. Bueno, bai, baina ulertu da. Baina jendea jota. Ulertu da. Gero esan digute, por pinganillo, txistorra dagoela. Bai, nik entzun dut. Txistorran fana edo ez? Txistorran fana, txistorraren arabera. Ze badaude txistorrak eta txistorrak. Eta batzutan txistorrak gero badauka niri behintzat, horrelako tripako minak eta bada kalitate honekoa. Espero dugu, ez dakit nork erosi duen, baina benetako txistorra erostea, baina txistorra bai. Gero eta gitxeago jaten notokela, hori bai esan badut. Ez dena jagoztu, taloan edo gitartean? Taloan. Baina zer gaitik? Taloa ez dugulako egunero jaten, ez? Zer gaitik bat. Eta... Ez hemen gure gela, dago pixkat... bananduta dago. Bai, ziokitak taloa daude. Ni gitartean nahiago, Aukera gongo da, bietarako. Zuze, etxan bazkaltzezu egunero txistorra bokata bat? Ez, pues jazta. Ni gutxinez ogiak gatzakin erostet. Hori behin zentzat. Sí, bueno, berkatu. Ez, lasai. Ez que batea bizira. Claro. Orain bertzen dut.
taloa egongo da hori da galdera. Edo uste bakarrik. dugu- Bueno, Ez subliminala. Dakigu. Baina- Ez dinote hortik. Ez dago. Bueno, pena bat, Ne harrengo. Eta, bueno, Jarraitzeko. euskal hitz gustokoren bat daukazu. Bueno, bat baino gehiago, ez? Baina bat esatearren edo bi esango ditut. Bat da harreman, eta ez dakit, bueno, entzun ditut bi aukeraz. Datorrela hartu eta eman, ez? Orduan da, oso polita, ez? Hartu eta eman, ez? Eta azkenean, bikote batekin edo lagunekin, ez? Harreman bat daukatzunean ez da beti hartu, ez? Hori da erlazio toxiko bat, ez? Orduan hartu eta eman, oreka hori, ez? Oso polita da. Eta gero musu truk ere, ez? Zeta Euskaren behar. truke, ez? Oso polita baita ere. Horrek bideak bat. Eta, abesti guztukona? Azken aldien entzuten naiz da goatzi izuzio zerrei. Ez, azken aldikoa ez, baina klasiko batera noa. Zoriak, zori. Laborena. Bai. Eta askatasunari buruz hitz egiten duena, ez? Egia esan, uste nun ilargia esan behar zen. Ba, nik ere, en plan, ilargia laute Klasiko bat, nire burun, ilargia. Ez, ni Mikel Laua, ez dakit, nietzako oso bere xixe da, eta sakona, baita ere. Ba, mila esker etortzagatik. Ni esker plazerra izan da. Tailerra, zure gustu. Hori da. Ba, bueno, Mila esker, hemen ontzara. tailerrera etorri, Da sentitzen duten zerrona. Vale, eskerrik asko. Zui. Vale.